Haupa, Joseba, ongi etorri horeretara. Nire izena Jon Ander Soto da eta Burdinola jatetxa erakustea etorri naiz. Eraikin hau 1950 urtean sortu zen, Pasaiako portutik oso gertu dago, Oiartzun ibaia aprobetxatuz, hemendik gainen eramaten zituzten bertara egiten zituzten gauzak, ez? Hau Burdinola bat zen hasiera batean. Urteak pasa ziren eta Burdinola horretatik pasa ziren fanderia bat izatea. Fanderia da metala manejatzeko edo sortzeko erabiltzen ziren lekuak eta hemen erabiltzen zuten errota uraren mugimenduarekin erabiltzen zituzten tresnak eta mugitu ahal izateko. Mila 1984 urtean gutxi gorera bera, pasa zen irin errota bat izatera. Gaur egun ikusi daitekeena gainera, nola egiten den irina, eta orain dela 18 urte, horretako udaletxak erabaki zuen eraikinari ikuspegi publiko bat ematea, ez? Eta horretarako sortu zuen bertako museoa, eta goikaldean jatetxe edo zerbait hartzeko tokia, ez? Gure kartan bereizten da gehien bat garagardo artesanetan, eta nolabait hogeita arteko edo hamburguesetan, ez? Jatetxera igoko gara eta gure hamburguesa hoi asko kruntzea nola prestatzen dugun erakutsiko dizuet, bale? Beharko genituzken osagaiak hemen ditugu, mazeratzeko erabiltzen ditugun osagaiak, esnea, baratxuri xeatua, gatza, jengibre xeatua, mostaza, pimentoia eta kurria. Bertoko hoi askoa edo nolait importanteena, gero irin normala eta hartu irina daukago, eta gero ja montairako, tomatea, letxuga, tipula pixa bat, pepinilloa eta mostaza eta estiarekin egindako saltsa txiki bat. Hogi honetan jarriko genuke. Aurrez esandako osagaiak batidoraz nahaztu egiten ditugu, da 12 ordu pasa ondoren, nasketa horren emaitza edo mazeratua hoi askoarekin honakoa izango litzateke. Hau hartuko dugu eta sukaldera jungo gara freskitzera, bale? Pasako hartu irinetik, bale? Buelta berriz honea. Eta irin normalera pasako dugu. Darain, ja, hola izan da, frigitzeko presti izango genituzke. Jende gaztearentzat, pentsatu genuen hamburguesak eta razioak oso ongi jungo lidaketekela jende gazte horrekin, ez? 3-4 minututan, hor txaukituko genuke ja hoi askoa. Frigitue, honekin ja, montaira bakarrik gelditzen zaigu, bale? Azteko, estia eta mostaza platertxo batean jarriko dugu, hoi askoa zatituko dugu, zati txikitsuen, nahaztu egiten dugu, bale? Saltsa hoi askoan pixat ere sartu egin, letxuga pixa bat jarriko dugu, tomate bain jarriko dugu bigarrenez, tipula morea jarriko dugu, eta pepinilloek. Gure jaskotxoa jarriko dugu gainean. Amaitzeko patata jarri ditugu, patatak eta hamburguesak azkenean oso ongi eramaten dira behaien artean, ez? Bueno, Joseba, espero gure hamburguesa kruntzea gustatu izana, eta hementxo gaude Burdinola jatetxean, horeretan, zuen zain, bale? Venga, hurren arte!